Herriarekin izenpetu berri dugu hitzarmen bat, eta hitzarmen horrek baimenduko dauku herriaren altxor guzia 1954etik 2028ko azken zenbakiraino dena numerizatzea, dena eroso jartzea ikerlarien, irakurleen, nahian guzien esku, eta beraz herriarentzat urrats handia izanen da, euskaltzaindiarentzat ere bai, eta uste dut euskal herritar guzientzat ere urrats bat izanen dela altxor hortara heltzea, altxor politiko, ekonomiko, sozial, guzia hor baitago gatibatua zenbaki bakoitzean. Uste dut hori importanta dela biziki. Herriaren historia eta herriaren orrialdeak gizartean, euskal jendartean, iparraldekoan bereziki, oso sakon errotuak dira, idazle asko hasi ziren herrian idazten, eta idazle askoren tekstuak hor baizik ez ditu aurkitzen ahal, ni adibidez, ene kasuan, herrian hasi nintzen idazten duela kasik 50 urte. Herri astekariak historia luzea dauka, 80 urtez gorako historia, eta gure aintzinekoek, Erres Lafitek, Emil Larrek, Jean Ritxelarrek, eta Jamatit Dirazarrek, besteak beste utzitako ondare paregabea daukagu esku artean, eta gainera herri astekaria referentziazko edabide bilakatua da euskararen mailan, eta hori nahi ginuke aintzina biziazten segitu. Gaur euskaltzaindiarekin izenpetu dugun hitzarmenak, herri astekariaren argitalpen funts osoaren digitalizatzea bideratuko du, eta horrek nonahiko euskaltzale guzien eskuetan ezagia izanen da herria, molde baliak herrienean, eta hain zuzen, hori guretzat gauza biziki edera da, euskaltzaindiak eginen duen lanaz zinez eskerdun eta ohoratuak gara, hemendik aintzina herriak segituko baitu ere distiratzen lau haizetara. Euskaltzaindiaren eta herriaren arteko hitzarmen honen bidez, euskaltzaindiarentzat lortu dugu gauza guztiz garrantzitsua eta azpimarratzeko modukoa. Harreman estuak izan dituzte euskaltzaindiak eta herriak. Esan dezagun, edo aipa dezagun, izateateako Lafite bera, gero Emile Larre, Jan Arixelar. Eta batez ere, harreman estu horieketan gauzatu dira hainbat eta hainbat gauza, hainbat eta hainbat material, hainbat eta hainbat testu. Eta testu horiek, testu historiko horiek, bigarren munduko gerratik honakoak, euskaraz landuak, astero, notizia desberdinak, arlo desberdinetako testuak, eta abar gureira etorriko dira eta guregandik beste guztientzako, hau da, gizartearen eskuetara pasatuko dira digitalizazio baten bidez.